Arratsaldeon mundu guztiari, eta ondotorri mintzokaren bigarren ediziora, Portugaleteko udalak antolatutako mintzoka egitasmoaren beste ale bat dator, 2022 urte honetan, eta bideari begiratuko diogu hitzordu honetan. Bidean omen dagoelako geroa, eta bidean dagoen orainaldi horretan dauden zertzeladak eta bizipenak ezagutzeko gaurkoan 4 hizlari konbidatu ditugu. Aurrekoan, gogoratuko zarete, hemen egon bazineten behinik behin, Ana Goitia, Jon Maia, Fermin Etxegoien eta Irati Jimenez izan genituela berbaz, eta gaurkoan Joseba Usabiaga, Eba Muro, Alex Txikon eta Amankai Gaztainagarekin gozatzeko aukera izango dugu. Bakoitzak 10-15 minutuko berbaldia izango du, eta gero berbaldi hitzaldi hori guztiak amaitu, eta gero zuen txanda izango da. Galderak egin ahalko dituzue, iritziak partekatu, komentariren bat helarazi, hori guztia zuen esku. Amankai Gaztainaga, Ekuadorren jaio zen, Guayaquilen, Ekuadorreko kostaldean dagoan uri zoragarri horretan. Urte batzukan igaro eta gero, Euskal Herrira etorri zen, eta urterik urte, hasi zitzaizkion artearekin, zinearekin, antzerkiarekin eta musikarekin lotutako sentsazioak bere burura hurbiltzen. Madrilen egin zituen, antzerki ikasketak, zine sorkuntzan, aktore lanetan, gidoigintzan idazten eta musika emanaldietan, musika talde batekin ere zuzenekoak eskaintzen aritutakoa da, eta oraindik ere badabil Grises musika taldearekin. Euskal Telebistan Bikingak izeneko telebista saioa egin du, eta kapituluak ikusi izan ditugu da honetan, eta Bikingak proiektu horrekin batera, Amankai Gaztainagak ere antzerkian dihardu, telesail berriak grabatzen, oraingoan oker ez banabil mehatzaldean, eta bere bide hori nolakoa den kontatuko digu. Berak, txalo zaparra da Amankai Gaztainagarentzat. Mila esker danoi, ni pixkat kontauko izuet, zer dan, nahi tokau zaitolako kartelian ikusietena bizitzaren showa, ez? Eta netzat bizitzan show hau izan da sorkuntzaren bidea. Ni musikan hasi nintzen, 6 urtekin, biolina ikasten, eta segituan sartu zitzaiten olako sena, ostras, espresau berdet barruan dakaten hau, eta kontau nahi ditut istorioak. Eta 18 urtekin, gurasoa izan nien Madridea jo nahi nula ikastea. Karo, ni oso ikasle ona nintzen, eta gurasoa izan nibenean aktore nahi nula izan, de repente eskoak burura bota zituen, da esan zuen, ostras, desaprobetxauko ezu zure bizitza osua hori iten. Eta esan nibeen, bai, hori nahi detin. Eta ara junitzen, Zeztuko herritik, 1800 biztanle dazkan herri txiki batetik, Madrilea. Eta ikasten nahi nitzala unibertsitatean, arte dramatikoa, kontura honitzen, nire figuran edo espero zana nereatik, bazala olako aktore interprete, ez? Aktore interprete, neska nintzen, gaztia, emate zizkiaten papel normalian, esplosiboak edo ez, hola pixkat alaiak, esango genuke, gutxi pentsau berreko papelak. Eta neregatik espero zana zan, asko ez pentsau, eta zukin esateizuguna. Normalian esateizugun hori gizonezko batzuk esatezien iteko. Eta horraz izan, 19-20 urtekin nire lehengo austura barruan, ez? Ostia, nik sorkuntza maite dut, baina enai sortzaile sentitzen hemen. Osea, zein da nire hitza edo zein da nire era guztionen barruan. Eta hor kontura honitzen, igual aktore interprete baino, aktore sortzaile izan nahi nula. Madriden urte batzuk pasan itun, antzerki talde potente batekin, lanian, nun baita ere gizonezko zuzendari bat zeon, lantaldeko kide iadanak gizonezkoak zian, eta nun neregatik ere espero zan, hori ez, gutxi pentsau eta esate izuguna.
Eta momentu batean, nire bizitzara iritsi zen Grises taldia, nire anaiakin batea sortu nuna. Eta horrek eman zian olako aukera berriz ere Euskal Herrira etorri, eta hemen pixkat nire burua berriz topatzeko. Egia esan, Madriden bizi izan itzanean, asko galdu nintzen, ze show hitza entzute deunean, ez? Eta sobretodo gure ofizioakiko bada olako ezjakintasun bat, ez? Nun danak emateun oso erakargarria, baina aldi berian oso dekadentia dan, ez? Show hitz horren barruan, Madriden, bai galdu nintzen. Eta honea Euskal Herrira etorri nintzanean, pixkat ja arte dramatikoakin nahiko nazkauta, Madriko bizipenan ondoren, eta musikan gehiago zentrauta, aiauzan ere lehengo izartxua, izan zela Miren Gaztañaga, lagun eta aizpa kosmikoa, deitze jotenanik. Eta Mirenek esan zian, jo babitu, neire berdina gertatzen zait, ni ere sentitzen naiz hitzik gabe edo ez dakatela espazio handik aktore bezala daon modu hortan, ez detela topatzen nire modua, ez? Eta beste lagun badakat Erika Olaizola, eta zeatik ez gea 3 euro juntatzen da zerbait iten. Eta hori izan zen niretzat, osea, punto de inflexio bat nire bizitzan, ze hor aldatu zen sorkuntza ikusteko modua, artia bizitzeko modua, eta sobretodo nire abotza eta nire gorputza bilatu nitun beste 2 emakumen onduan eta Kamikaz kolektiboa sortu genuen, ez? Eta Kamikaz kolektiboakin hasi ginen Uxu Alberdin eleberria aitzakitzat hartuta, hasi ginen antzeslan ero, surrealista, absurdo bat prestatzen, nun ezerk etzakan zentzuik, eta ikusitzezun jendiak esatezun, ez tekit ze ikusieten, ez dute zerre ulertu, baina guk gure barruan haiginan rebindikatzen iteko era desberdin bat, ez? Guria. Nere bide hortan, bizitzaren show horren barruan, askotan esan die, edo askotan entzun dut, emakume bezala sortzen ditun gauzak, ez ziala unibersalak. Ziala historiak oso guriak dianak, bai, horiek zuen gauzak dia, guai da kontatzia, baina nik ez ditut asko ulertzen, eta horren inguruan hasi nintzen hausnarketa bat iten, ostras, zeatik gure historiak jendeak ez ditu ulertzen, jendeak esatetenean publiko generalak ez ditu ulertzen, ez? Eta horretorri zen, bigarren argitxua ikusi nunean edo hausnartu nunean, itezan fikzioan 92%, gizonezkoan esku zehola, munduan. Munduan, itean fikzioan 92%, gizonezkoak sortzeue, gizonezkoak pentsatzeue, eta gizonezkoan eskuetan dao zenbat diru ematean fikzio horiteko, zenek protagonizatzeitun bai pelikulak, telesailak, berdin da, eozein histori, ez da? Eta, klaro, esan, ostras, ezken nola izangoa ba nik itetena, nola ulertuko ba norbaitek eraikita dakaun imaginaio dana maskulinua baldin bada. Eta hor nabil, azkenian 10 urtetik honeako bidea, izan da Miren Gaztañaga, Erika Olaizola eta Iraia Eliasekin batea hausnarketa hortan eta saiatzen gure modua bilatzen, gure era gauzak kontatzeko, eta sobretodo saiatzen, imaginario hori aldatzen. Eta hor etorri zen, bapatian, egun baten, idea ero bat,
Erika Olaizolak, Zurine Hidalgok eta nik euki genuen alde batetik, eta gero Carlos Trijueke, gizon bat baita ere, baina oso majua, hemen da ona gaina gaur, Carlos Trijueke bestaldetik, eta etorri zen olako aukera bat, telebista saio bat iteko. Karo, ordura arte, gu ginean aktore, bueno, batzutan las rubias tontas esateana, ez? Edo askotan hola sentitzezea, zoritxarrez telebistan. Eta momentu hortan etorri zen aukera esateko, ostras, ez, guk zuzenduko deu programa hau, guk aurkeztuko deu, eta gaina programa hontan saiauko gea imaginario hori aldatzen. Hau da, goazen itea programa bat, nun agertzean gauzak ez dian imaginario universal horren parte, eta goazen hori publikuai ematea, abertze gertatzean. Karo, gero hor beti topatze deu, ETB-ak ere bazitula bere zensura internuak, noski, ez? Claro, etzan jainkua iritsi gure etxeetara eta libre utzi, ez? Baina egia da, modu hortan, topatu genula olako beti esatea, nahi galdetzi genian, joa mankai, nola sobrebibitzezu dakasun lan hortan, eta zenbat gauza iteituzu, ez? Zatet, bale, gauza asko iteitut, baina gauza asko iteitut bestela hipoteka ezin detelako pagau, hori ere bai, osea, ez da gustuatik askotan. Baina egia da, sobrebibiu baldin badet edo bizi iraun baldin badet hontan, izan dalako bide hau erabili detelako nire barne indarra topatzeko. Osea, nire lana izan da pixka bat nire terapia. Eta nire terapia emakume bezala mundu hontan nire tokia zein dan topatzeko edo saiakera egiteko. Eta bikingak hori izan zen, osea, izan zen zuzentze bat programa, zuzentze jartze bat, ez? ETB-ko derrepente zuzendariakin elkarrizketa zuzenak eukitzia eta konturatzia, ostras, gauza dazkat esateko nik, eta zuk entzuteko neriak, ez? Eta baita ere, gero zetorren beste alde dana, zala, bueno, nola konturatzezean, igual, mediotan edo zutaz hitzeiteanian, oandik ere ez dela hitzeiten programa horren zuzendari bezala, baizik eta aurkezle bezala, beti da honean antzerkian zerbait zuzendu dezula informazio hori ez da lehengo informazio bezala jartzen, baizik eta bukaeran datorren informazioa letra txikitan dan, ez? Eta konturatzezea oandik ere, hor nunbait jarraitzezula bide hortan izaten igual la rubia tonta. Orduan, bizitzan show hontan nahi zerbait etorri baldin mazait edo zerbait esango banizueke, behitu, ez zait gustatzen hau hontatik da azkenian bai konturatzen naizela gure lanian beti on berdeula demostratzen zerbait, ez? Osea, beti zea como impostora bat, norbaitei usurpau diozu toki bat, eta demostrau erdezu toki hori zuria dela, ez? Gaur honean etorren dezetit, baina ni zer dakat kontatzeko? Si no tengo nada que contar, zer dakat kontatzeko? Bai dakat kontatzeko, euskera ez dela nire ama hizkuntza, erderaz bizitu nitula nire lehengo urtiak, amaitu etela sorkuntza dana egiten euskeraz, euskeran topau detela zerbait oso berezia dela, genero ez horren barruan, ez, euskerak ez daka generoik, eta genero ez horren barruan aurkitu etela altxor bat, benetan bizitza beste erabatea sentitu eta
eta jasotzeko, ez? Eta bueno, gero hemen utzi nahiko nukena da baita ere olako Euskaldunak badakau zerbait dela zintzo izan berdeu, serioak izan berdeu, gauzak ondo egin behar ditugu, gauzak utzi behar ditugu ondo inda, eta askotan horre beak ez diguzten bide eruak aukeratzen, ez? Nik 18 urtekin gurasoei kaso izan banie, eta albaitari lanak burutu izan banitu, oso zoriontzu izango nintzateke, ze animaliak asko gustatzen eskit, baina probablemente enitzateke oain naizen emakumea izango. Eta horretik hemen uste izuet, olako bizitzaren showa burutzeko bidian galduin berda. Hasigea esaten bidia dala ez garrantzitsua, eta usteet bide hori ere sastrakaz beteta eotea da askotan, baina hor galtzia ere dala zure buruakin topatze bat, ez? Eta bueno, hauxe da, ez dakit zenba denbora damakiten hitz egiten, porque ni infinita izan naiteke mugaren barruan, hauxe izango litzateke nik hola nire rekorrido profesional horren eta personal horren inguruan esan dezakedana. Amankaik azaldu dituen sentsazio, bizipen eta gogo eta horien inguruan gero itauntzeko aukera izango duzue zalantzarik gabe.